Itxiz betetako kutsaren pelean Bizidira txon-txon giloa Edari gori gozo eta keatean Eruzur izurrun giloa Urbiotzak utxiz zulo goi belean Urra gaboko askatioa Txon-txon giloen danza Aizearen joran izan Ariak ezin moztu eta ez moztu nahi Atautetik irtetearen Eskuarrotzan dien ahotsak badaki Bapinen zatonena zer den Kutsa paperez bete jeinkoak auta gai Kateen margoa aldazen Txon-txon giloen danza Oñazpian arantza Danean gauta egunez Hormak eraikitzen Goiko imperioa aziz Durureta aireko Bizia suntxitzen Larre dukitzea ondoko aurra zen, aurra zapatzen,